Zein da zure bizitzaren zentzua? Ziur aski oraintxe bertan hor zabiltza batetik bestera, nonbaitera iritsi nahian, zerbait lortu nahian. Gaur egun duzuna baina, zerbait hobea eskuratu nahian. Baina, zertarako? Hori lortzean, benetako zoriontasuna lortuko duzula uste duzu? Hori eskuratzean bizitzetik uzten duzu? Uste duzu hori lortzean zure buruak desio eta nahi gehiago edukitzetik utziko duela? Eta orduan bai, hasiko zarela zu noizbait lasai eta zoriontsu izaten? Ai gaixoa, ez erori zure egoaren iruzurrean. Zure zoriontasun falta, plenitude falta, barne lasaitasun falta. Ez ditu zure desioak betetzeak emango. Konturatu zaitez, sufrimendu guztiaren eragilea zure egoa dela. Egoak sortzen dizkizun desioek, ignorantziek eta apegoek horrek sufriarazten dizute. Desioak zure egoa ume txiki bat bezalaxe da, beti gehiago desio duena, gauzekin azkar aspertzen dena, eta bizi duzuna baino, bizi hobeago bat nahi du beti. Orduan, zerbait falta zaizu gaur egun, zoriontsu izateko, pleno izateko, eta ongi dago desioak izatea, beti ere eskertzatik eta nahiagotik sortzen badituzu. Zu ez bazara gai, daukazun gorputza eskertzeko eta itxura fisiko hobe bat behar baduzu, zure buruan maitatzen hasteko, sufritu egingo duzu. Edo eta ez bazara gai, ni ez nintzen bezala, kirolari profesional nintzela eskertzeko, eta gehiago behar baduzu, nik behar nuen bezala, txapelak behar nituela, pilotari bezala zoriontsu izateko, sufritu egingo duzu. Edo eta ez bazara gai, daukazun soldata, zure egoarentzat txikia dena eskertzeko, eta diru gehiago behar baduzu, hobeto bizitzen hasteko eta zoriontsu izateko egunen batean, sufritu egingo duzu bidean. Nik adibidez ez nuen nire etxeak pistina eta gimnasio edukitzerik behar, oso eskertuan egoen jada lehen nuen etxearekin. Baina nahiago izan nuen eta horregatik egin dizkiot, baina beharretik egin izan banuen prozesua, ezker txarreko izango nintzen, eta ez nuen baloratuko jada lehen banuena, eta sufritu egin nuen sorkuntza prozesuan. Zeren, gauzak ez dira esfortzu gogorraren bidez lortzen, txikitatik hori irakatsi badigute ere. Zeren, zu esfortzu gogorra egiten ari bazara, baina zure helburua lortu ezin da bazabiltza, ignorantzian sartzen zara, eta ignorantzia ez ulertzea da. Ez ulertzea, zergatik beste batzuk esfortzu gutxiagorekin nahi dutena lortzen duten, eta zuk ez? Izan kirola arrakasta, izan gorputz polit bat izatea, izan zu baino diru gehiago edukitzea, izan bikotekide izatea, eta zure egoak ezin ulertua duenean, zergatik nik ez dut, horrek sufrimendu eragiten dizu, eta sufrimendu hori kanporatzeko nahiak kritikatzeko gogoa sortarazten dizu zuk nahi duzun hori dutenen aurka. Haze panorama, baina kontuz, hemen ez da amaitzen zure egoaren iruzurra. Izan ere, egunen batean, hainbeste desio zenuen hori, hainbeste kostazizun hori lortzen baduzu, izan eliteko kirolari izatean, izan zure ametxetako pikota arkitzea, izan nahi zenuen lanposto lortzea, hainbeste kostazizunez, orain zure egoak beldura du lortutakoa galtzeko. Eta orduan, zure sufrimenduaren hirugarren arrazoia iristen zaizu, apegoa, lortutakoa galtzeko beldurra. Eta hau da, niri gertatu zitzaidana. Hainbeste kosta zitzaidan, hainbeste sufritu nuen bidean, kirolari profesional izateko, gero azken urteetan kontratu amaitzera zijoanean, beldurra sartu zitzaidala. Nora biziko ote nintzen ni pilotari gabe. Txikitatik horretan aritu nintzenean. Ai eta ez badia terreno batzen azkeneko urte honetan, ai eta uste txarra egiten badut eta karaira bidaltzen banaute. Eta beldurrei aurre egiten ez badirazu, errealitate bilakatzen zaizkizu. Inkontzienteki zure burua horretan pentsatzen dagoelako konstanteki. Nik zuri ez pentsatu elefante batean esaten badizut, zuk jada pentsatu duzu elefante batean. Zuk gertatzen nahi ez duzun horretan pentsatzen bazaude, horixe sortzen duzu. Gertatzen nahi ez zenuena, zure fokua non jartzen duzun hori erakasten duzulako bizitzara. Eta nik garai hartan ez nuen erramintarik nire beldurrei aurre egiteko. Eta nire beldurak errealitate bilakatu zitezkidan. Zeren kontratu amaitzeko beldur bazara, ez zoaz lasai partidura, ez zoaz gozatzera, ez zoaz disfrutatzera, galtzeko beldurez zoaz. Tentsuago, akatxe egiteko beldurez, eta zure erremendua jaitxe egiten da, eta zure erremendua jaitxita galdu egiten duzu. Eta galtzean, orduan eta beldur gehiago sortzen zaizkizu. Berdin-berdinak gertatzen da, lortzea hainbeste kostazizun bikotekidearekin. Berdin-berdinak gertatzen da, lortzea hainbeste kostazizun zure gustuko lanarekin. Edo lortzea asko kostazizun edozein desiorekin. Hori galtzeko beldura. Haze bizitza, aurrena sufritzen ez dugulako, gure egoak nahi duena, gero sufritzen ezin lortuaz gabiltzarako, eta gero sufritzen galtzeko beldur garelako. Eta tamalez, horrela bizi da euskal gizartearen gehiengoa. Baina zorionez, egun batean lur jo genuenok, eta bai zorionez diot, lur jotzea bizitzak eman didan, oparirik handiena izan baita niretzat. Egoak sortzen zidan, itxutasunetik esnatzeko balio izan zidan, eta bizitza beste modu batera bizitzen hasteko. Ez sufrimendutik, baizik eta lasaitasunetik eta bestelako plenitude batekin. Azken finean, zure burua lantzean, zure egoa askoz hobeto ezagutzen hasten zara. Lehen, egoa zer zen ere ez nekien. Uste dut,
iraganeko asierkar, egorik ez zuela esango zizula, eta ni umila nintzela. Haze inkontzientea. Egoa denok daukagu, baita munduko pertsonarik umilenak ere, baina egoarekin jokatzen, egoarekin bizitzen ikasi egiten duzu. Hil arte izango duzun buruko ahots hori da egoa, desioak sortuko dizkizuna, beldurak sortuko dizkizuna, eta haserretuko dena. Baina azken finean, zure biziraupena eta zoriontasuna ditu berak ere, eta kanpoko etxeietatik babestu nahi zitu. Kontua da, kanpoan ez dagoela inungo etxairik, baina berak hori uste izan da, zure egoa hori uste izan da, zure etxairik handienan bilakatzen zaizu, limitatzen zaituelako, nahiko zenuken bizitza bizitzeko beldur delako, ausarte izatera limitatzen zaitu, zu zeu izatera. Azken finean, buruz buruko pilota partidu bat bezala da. Zure esentzia, energia eta arima, eta zure egoaren aurtekoa. Hori da bizitza. Eta zure egoak du sakea, eta txikitatik hasten zaizu erasoan. Desioak, beldurak, kritika, eta zu pilotakada hori guztiei erantzuteko eta bat gehiago emateko gai izan behar zara. Bestela, sufritu egiten duzu. Nik amarak izaten zidan pilota partidu horretik. Aixer, zuk bakarrik pilotakada bat gehiago aurkaria baino, oso erresa. Eta horrela, jada irabazi egin duzu. Bat gehiago. Eta balio izan dit, ez naiz gehiago egoaren aurrean belaunikatuko. Haserretzen manaiz edo beldurrak baditut, nire egoak markagailuan aurre hartu didalako da, baina joko bat da. Baina gaur egun baditut erramintak, desioak nahietik betetzeko eta ez beharretik, hemen eta orain dudan guztia eskertuz. Baditut erramintak, beldurrak ikus nahi ezen ebili beharrean, begietara begiratu eta beldurrek zer irakatsi nahi didaten ikusteko. Baditut erramintak, bestekin konparatu beharrean, nire hazkuntzan propioan bakarrik zentratzeko. Eta orduan bizitza beste lasaitasun batez bizitzen duzu. Zeren egoak beti pentsatu egiten du, eta pentsatzen hasten denean gauzei zentzu bat bilatu nahian hasten da, zergatia bat eta zertarako bat. Baina benetako bizitza plenua ezin da egoaz lortu, maitasunaz baizik, eta hori zara zu, energia bat, arima bat, esentzia bat, maitasuna. Zure gorputza eta buruari bizia ematen dion hori zara zu. Eta lasai egon hiltzen zaren egunean, zure bihotzaren motor bat jarrita ere, zuetzara berpiztuko. Zure esentzia, zure energia dut dena delakoa, atera da zure gorputzetik. Eta horregatik orduan eta gehiago pentsatu, orduan eta zentzua handiagoa eman nahi izan gauzei, orduan eta gutxiago zara zuzeu. Agian zuretzat gaur egun zentzua du dirua aurrezteak, igande goizetan lanera joateak edo entrenatzera joateak. Agian zuretzat zentzua du larun bat gauko planei ez esateak, buruan duzun lehiaketa hori hobeto prestatzeko, edo agian zentzua du larun bat gauean parranda eder bat botatzeak. Nork ematen die zentzua gauzen? Gure buruak, gure egoa. Baina gure burua bada gauzei zentzu ematen diena, zerbaitetarako hasiko zara zu gauzak egiten. Eta zerbaitetarako bada, zergatia bat gordetzen du atzean. Diru asko duzula iruditzen bazaizu, ez zara aurrezten hasiko, aurrezten edo lan gehiago egiten hasiko zara, diru gehiago izateko. Hori izango da zentzua, zertarakoa, baina seinalke zure egoarentzat ez duzula nahikoa din, eta hortxe dago zergaitia. Eta berdina, bikote baten bila bazabiltza. Bikotea duena eta gustora dagoena, ez da bil bikote bila. Ordan, zure ego zentzudunaz bizi bazara, ohartuko zara, zure buruak sortutako nahiak eta falta zaizkizunak betetzen bizitzarela konstanteki. Baina noiz arte, ohartzen zara inoiz ez duela amaierarik horrek, zeren gauza batetik gehiago duzunean, bestetik faltako zaizu. Pentsatzen jartzen zaren bakoitzean, motibo bat bilatzen ari zara, zentzu bat egiten duzunari. Pentsatzen jartzen zaren bakoitzean, orain zer bete, orain zer lortu nahi dudan, zer horrek sortzen duzu beharra zeure buruari. Eta bizitza, hori baino askoz ere gehiago da. Instante berdinean, oraintxe bertan zu hau ikusten ari zarela, munduko beste txoko batean, beste bat parrandan dabil, gozatzen, beste bat gogor ikasten, beste bat gaixoak zaintzen, beste bat lanean nagusiarekin haserretuta, beste bat partidu horreko nervioak lasaitu ezin da, beste bat goinben atzo bere futbol taldea galduzuelako, beste bat zubitik bota beharrean bere bikoteak utzi duelako. Bakoitza bere zoroak darabil, baina bizitza honetan edo zuk ematen diozu zentzua egiten duzunari, eta egiten duzuna lasai eta bideaz gozatzen egiten ikasten duzu, edo norbaitek emango dio zentzua zure bizitzari. Izan eskolak, gobernuak, sistema kapitalistak, edo nahi duzunak. Edo zentzua izango du zure osasunaren gainetik dirua jartzeak. Eta orduan produktu merkea jango dituzu, naiz eta ez izan osasungarriak. Edo eta zentzua izango du errespetatzen ez dituzten erlazioak mantentzeak bakarra denen beldur zarelako. Edo eta zentzua izango du sufriarazten zuten kirol edo lanpostu horretan jarraitzeak egun baten saldu zizkizuten idealengatik. Nik gauza bakarra esango dizut. Bizitza honetan lur jotzen duzunean, edo lortu nahi zenuen guztia lortzera iristen zarenean, konklusio berdinera iristen zarela. Bizitzak ez du zentzurik. Zentzuak egoaren gauzak dira, bizitza energia bada, maitasuna da, eta gauza bakarrak du zentzua bizitza honetan, maitasunak. Egiten duzun gauza bakoitza, maitasunez egiteak. Horrek emango zaitu bizitza pleno batera. Izan aukin, izan lorezain, izan coach edo kirolari. Egiten duzun hori,
bueltan ezer jasotzeko nahi gabe egiten baduzu, zorionekoa zu. Lortu baituzu bizitza maitasunez bizitzea. Bueltan zerbait jaso nahi duena, emaitzak, dirua, errekonozimendua, mezuak, atentzioa, besarkadak, eskeronak, zure egoa da. Eta orduan eta behar gutxiago izan zure egoak, orduan eta maitasun gehiago egingo dituzu gauzak. Bizitza plenoago bilakatzen zaizu. Hain erraza eta hain zaila aldi berean. Askatu apegoa, askatu gauzak ez lortzeko beldura, askatu gauzak kontrolatzeko nahia, eta hasi bizitza gehiago bizitzen, hemen eta orain, eta orduan iristen da zoriontasuna plenitudea. Goazen!